Esnetan bizitzea, pozik eta lasai bizitzea da. Gaurko gonbidatuak esnetan bizitzea du helburu. Nola? Lan egiten. Einautzalak eta bere familiak esnekiak ekoizten dituzte euren behien esnearekin. Lelo bat ipini diote enpresari, esnetan bizi gara. Bizimodu ateratzeko bidea esnea delako eta esnekia jatea gozamenutza delako. Espinaka pasta boloñesa oilaskodunakin prestatuko dugu Einautek eta biok. Osagaien artean ez da esnekirik faltako. Zumaiako Idoia jatetxean ere pasta eskainiko digute, baina beste modu batean prestatuta. Mariak ahate eta foie lasagnak kozinatuko digu. Gure sukaldean egingo dugun platerarentzako esnekia Nafarroatik ekarriko dugu, Goldaratzetik. Josian Iturraldek eta bere familiak hauntz gazta ekologikoa ekoizten dute. Nola egiten duten erakutsiko digute. Pasta eta esnekiak ez da askoz ere gehiago behar, zoriontsu bizitzeko. Esnetan bizitzeko. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txenao Einautekin, zenbat esneki ekarri gu, ze pulamentu dago zuen baserrian, Bueno, apetitu egiteko lain. Apetitu egiteko lain, egia esan produktu oso txukuna egitetu zue, eta gaur jungo gea danak ezautzen, bitartian ningo dugu, lasagna, ziazer bana, oilasko boloñesakin. Adi lagunak, errez eta erra datorreta, eta esneki mundialak. Bueno, lagunak, eta Einaut, garatu ingoia momentu batean nola ingoia un gaurko errezeta, bale? Erreza izangoek, pastako ingoia hemen. Hemen dakau irina, harto irina kasu hontan, arrautza bat, eta ura bota berren, o bi arrautza bota berren, botako jo behitu, hemen dazkau ziazerbak eskaldatu ingo dugu, uretan egozi txiki bat eman, eta gero ingoitu likuadoratikan pasa. Eta orduan, hartik ateatzean juku horrekin, berde horrekin, ingo dugu pastain. Masa ingo jau, masa hain ostian pasako dugu makinatikan, laukita moztuko dugu, uste mendakatela, bai betu hementxe, pasta hori egoziko dugu, eta egozi ostian ingo dugu boloñesa oilaskona. Hemen ingo deuna da, badakau tipula gorria, baratzuria, asanaiua, hemen dakau tomatia, ardo txurila, apio pixkat, oilaskua eta oreganua. Horrekin ingo dugu boloñesa, eta gero hemen jarriko dugu. Pasta eta boloñesa, pasta, boloñesa, pasta, eta bukatzeko hemen dakau gazta, eta ingo deuna gazta sartaian markatu, eta gainen jarri. Eta gero kendu, eta platera eratu. Ongi? Pasta salia laiz. Bai, gu pasta zogoten dugu etxen. Bai, Eta esan produktu presko hauek itxura bikaina dute, osea, ni launtzeko prest. Ekin ingo diogu, ezta? Lauanakin zemuz moldatzeaiz. Bueno. Hainbestean. Bueno, ni jungo hau eskaldatzen talikoatzen, eta hi jungo aiz, bai tipula eta bai batzuia pregitzen jarri berdi hau, ordu ingo eken hemen hiru ale edo alatea, eta honei asalaken du eta lauki txikitani, bale? Oso ondo. Ne kontu edo zein duda, galdetu, Bueno, egia esan, horrengo gozatzen da, irama esautu ninan zuen baserrin ze baserri puzkaka zuen, ze txukundaka zuen dana jarrita, Osea, nola dea, korta, nola esate zuen, korta bizkaitarrak jan naztu diek. Osea, ikulua. Salera dana aireztatua eta... Oidek, aireztatua, makinakin, robotakin, bakarri jute zian behek esnek geistea, oso txukuna, Esan gure lema dio bezala, iztuetan esnetan bizigea, eta, bueno, esan... Nila bosgarren belaunaldia naizela. Bosgarrena? Iztuetan, bai. Ikuste esan dizuten bezala, baserri horrek, ze solera dakan, ze ate, ze arku, ze arra, Bai. Bosgarren belaunaldia, abeltzantzatik bizigeanak, egi esan. Eta zuek adibidez ematan nahi zate? Gu anai eta arreba, bi anai arreba gea. Bi anai arreba zate. Eta zuek bilake bai hortza, bete burru belarri? Bueno, arreba gea utziztigula... Bai pare bat urte badia. Vale, nota ikartu eguen kantxas, porque zu nigarea junitzanean, zu zinauden autobusa egiten, ezta? Hoi da, bai. Vale. Irizaren 10 bat urte egin ondoren,
bueno, erabakirun bilanetan batea jarraitza etzeola, Eta eso aukeratu bai, behar eta dela. pasarren aldeko apustu egin, azkenan. Ona. Bai. Eta orduan guztua, ez da? Bai, guztua, egizan gure egunerokoa oso ezberdina da, urtaroak agintzen duena egiten dugu. Gora behitu eta berzein behar dan, ez da? Azkenen lurrari lotutako lana da gurea, eta bai, goikoak agintzen du zer egin behar duen. Ero urtaroanaren arabera, urtean zeharran ezberdinak egin behar dira, baina bai, bitartean esnekiak egiten jarraitzen dugu buru larri. Vale, eta zuek esnia, adibidez, esnia. Urte guztian ateatzea esnia. Behiai, Bai. beti atea bertzaio. Bai. 365 egun urtean. Bueno, aipatu, guk ate irikiak eta lantzen ditugu, eta jendearen ohiko galdera izaten dela bai. Vale. Eta bueno, esan, behi batek esnea eman alizateko, ama izan behar duela. Txekorroki behar duela, ama izan behar Behia duela, no? animalia ugaztuna da, Bai. bueno, ugaztuna eta belar jalea. Orduan, ama izan behar du esne ematen hasteko. Baldintzetako bat hori da. Orduan zuen behidanak ama izan dira, bai o bai, Hoi da, ez da? hoi da. Noiz azteia ama izaten, zemagarren urtean azten dira ama izaten? Bueno, segun, gu behiak iztuetan behin animalien ongizatea bermatzen dugu. Hoi da garrantzitsuena, ez da? Bai, guk esaten dugu modu jasangarrian lan egiten dugula. Vale. Eta modu jasangarrian lan egiteko, nekazaritzako respetua eta animalien ongizatea bermatzen ditugu. Vale. Zer berri izatea hori, o zer etzan azkenengo urtetan hain ondo eta guain ikusi da gauzak Bai. berriro hobeto egiten nahi diala. Horrezan, behia dela animalia belar jalea, orduan bere izatea errespetatu beharra dago. Ba, azkenean Iztuetan, pentsu bat eman zaio asko, eta azkenean hau Bai. belarra ganberdu, ez Hombre, da? pentsuarekin ere lagundu behar duzu, azkenean kontutan izan, ama izan berri dela behia eta indarra hartu behar duela, nunbaitetik, energia. Baina bai, beak belarretik hartzen du energia horren eureko 80 baino gehiago, eta behiari iztuetan eskaintzen duguna da, beti belar berria eta belar ona. Azkenean egunero atatzen ditugu larrera, goiz osoa larrean pasatzen dute, eta gero berriro ikuilura. Gaua eta arratsaldera gaua normalan ikuiluan. Bikain, Eguzkiak ere asko berotzen duenan etzaile gustatzen gehiegi, eta orduan, komunidad beraiek alik eta lasaien otean, beraien ongizatea bermatzeko. Bikain. Eta adibidez, esan dezun bezala, 80% belarra dala, beste 20% hori zei izatea. Bueno, gure kasuan, lasto pixka bat ere eskaintzen diegu, animaliei, eta gero harto silua. Harto silua, Esan, behiak hartoa oso guztua jaten dute. Baina harto silua da, harto guztia berrinduta, ez da? Harto berdea esango genuke. Harto berdea, hoi da. Bai. Eta enborrakin eta danakin batea txikitzeana, no? Hoi da. Harto alea ere trituratu egin behar da, beraik ondo digestionatzeko. Vale. Bai. Vale, osea, ordin hori, no? Belarran Hoi da. barruan entxalada bariatua behar dure bai, ez da? Animalia belar jala izanik, bere lehen gaia belarra da. Vale. Belarra, gero belarrondua ere gehitzen diogu, lasto pixkat eta ondoren silo belarra. Bikain. Pentsu pixkatekin, eta goxoki pixkatek ere ez galte egiten. Goxoki hori ere bai ondo tortze zaio, beak jun behar duen lekura juteko esnia geistea, ez da? Hoi da. Behiak azken energia behar du, eta energia hori belarrak eskaintzen dio, baina zerbait gehiago behar du. Bikain. Eta bueno, lioak izuek, eukitzen dizuela frisona, dala danak ezautzen deun esnetako behia dala txuria mantxa beltzekin, baina bakazu ere bai beste bat, zure ama kontatu zila neonian, dala esne bat, ez dula inbeste esne ateatzen, baina bai koipe gehiokin, o pixkat, zeagoz, nola da beste arraza hori? Iztuetan bi arrazatako behia ditugu, Bai. alde batetik frisoiak, garai bateko frisia tiratozenak, Vale. eta besteatik ditugunak die flebikak. Flebikak hori. Flebik arraza dator Austria eta Suiza ingurutik, Alpe ingurutik, eta hauek dira pintoak baita ere, baina pinta txuria eta marroiak. Vale. Esango genuke, beraik ez dutela inbeste esne ematen, baina bai ematen duten esne hori dela kalidade altuagokoa. Proteina eta grasa maila altuagoa. Vale. Guri esnekia egiteko kasu honetan interesatzen zaiguna. Eta adibidez, zeinaut, oso desberdinetako zan frisona, eta bestia nola zan? Flebik arraza. Flebik arrazako, zugingo bazen un jogur bat bakarrik flebik arrazako eta bat bakarrikan frisonana, oso desberdinetako zan? Ez, oso desberdinez, azkenan kontutan izan, behi batek esnea emateakoan, zein, jaten duenan araberako esnea ematen duena. Vale, somos lo que comemos, no? Esateko bezala. Kasu honetan, iztuetan, beti saiatzen gara, kalidade goreneko belarra eskaintzen, orduan, belar on horri esker, behi horiek esne ona ematen digute. Claro. Hoi da. Eta ondo belarrona eman, txuku mantendu, gio ere bai ikusi nuna guain dakasuena, leheno beti eamatezan, hori, ikuiluan eotia, ikuiluak itxita, bero mantentzeko, behiak ez ostutzeko, baina geho ikusi nunan zudakazula dana irikita, eta guain dea beste sistema batea ideala lanare bai, ez da? Hoi da, azkenean animalien ongizatea esaten dugunean,
ongizatela bermatzen dugula esaten dugunean hori da, beraien instalazioak ere gaur egunera egokituta daude, gero erabiltzen dugun makinaria ere gaur egungo teknologiarekin uztartzen dugu, gomeneko teknologiarekin, izpetan ordenagailua erabiltzen dugu laneako, behia jeizteko robot automatiko bat dugu, hori dana gustatzen zaigu jendeak ikustea bertatik bertara, eta horretarako ateirikia lantzen ditugu. Vale, eta ateiriki horietan, segunetan aldajun, astero dago, garai batzutan, sasoi batzutan bakarrikan jartzen dezue, nola izate hau? Bueno, ateirikiak aipatu du, 2 urte goatzela ateirikik egin gabe, esan gorra baita, baina dan ondo badoa, datorren urtean 2022an hasiko gara berriro. Vale. Baita, normalan ikastolako neskamutil asko etortzen dira. Zerrekin txunditu, iruditzen zaioek gehiena harrigarriena gaztiei, zer nabarmentzen dezue falta zaiela erakustia edo... Nik esango nuke, ateirikin egitearen helburua dela, herritarrak eta baserriaren arteko zubilana egitea. Vale. Hau da, belaunaldiak atzera joaten bagara, denak genekien baserrian nola lan egiten zen eta animalien zikloa nola zen. Baina gaur egungo gizartean, nik uste hori denak galtzen ari dela edo ez dela lantzen gehiegi. Eta hiritarrak ero eta urrutiago du baserria. Orduan gure helburu nagusia hori da, baserria eta hiritarrak gertu batzea. Ona. Eta garrantzitsua dela, no? Jakiteko nondik etortzean gure jogurrak, gure produktuak, gure gaztak, helatuak. Dudarik, azkenean oso garrantzitsua da egunerokoan erosketako saskia betetzen dugunean nondik betetzen dugun jakitea. Ze horre danaren atzean bai dago lan egiteko modua, bizitzeko modua, edo natura zaintzeko modua. Eta natura zaindu, nola zaindu, batzutan bai gazta eta gazta, baina ze desberdintasunan dagoen gazta batetik beste gazta batea. Oso desberdintasunan ni okina nago eta bai okin batetik bestea. Nondik etortzean garillak, nola zaitzen dian lurrak eta nola mantentzen den dana, ezta? Baita ere, duari gabe. Hau martxan jarrikoet, eta egin hau, injak, 3 batzu jale horiek eta bai tipula lauki txikitan. Ados, eman eurra, hemen jarri berduta martxan. Bakizu hemen itzein da talana inbiarra aldi berian. Nere kontu. Ez da erresa izaten baino jarri behar dugu martxan. Hemen goiotu nahi egur pixkat. A ver. Vale. Oso ondo. Vale, oso ondo. Nahikoa. Eta honek emango jo ikutu berdia eharra, gure gaurko pastai. Eta nik hemen guen, bai, irina dana botakoet, arrautzea, eta jokura. Vale. Baina hemen, guain, ingoetena da. Beitu, zu batzu jakin aizeala, txikitu 3 batzu joiekola oso ondo. Ningoetena da, tipula gure bai, txikitu, hola, laukitxotan, Gio, ondo gorrituko deu, eta hortxe geldituko zaigu boloñesan pusketa batzuk, baina pusketa batzure barazkina ondo tortzen dira, ez da? Bai, dudarik gabe. Dudarik gabe. Gure barazkizalea bagara. Bai, ez da? Baserrian gure baratzatxoa badugu, eta bai. Baina baratzaia etxeako, ez da? Hoi da, etxeako, bai. Etxeako, bale. Gio, sobrak eta txerriak eta ere badakazue. Bueno, pare bat txerri ere baditugu, bai. Pare bat txerri, ez da? Eiken etxeako, eta... Tritura horak, deitzen zaioenak, ez da? Danetik jate hori. Bueno, guren esneki jate ituzte haiek, ez? Pentsa, bai? Hanetan antzako... Hor, gaz eta suero eta asko gustatzen zaie, ez da? Bai, gatzaki oso gatzaki saliak dira, ez da? Bueno, ba, hola, xeigea, nik hemen guantxe, baitu, hola, eskuak iningo detonena, hor batzu ja txikituta gio hemen txebota, hau gorritzen dakau, eta masa martxan. Eta bitartian jungo gea, Zumaira, nire familikoan herrira, nire Andrian herrira, eta bertan dago, Idoia jatetxea, ikusiko zue, ze leku txukuna, eta zer nolako lasaina prestatu du. Guazen bertara. Kaixo, egunon Joseba, hemen Maria eta Imanol. Idoia jatetxea Zumaian eta orain erakutziko dizugu zer egiten dugu gure etxean. Gu sartu ginen hemen 2019 azaroan, baina egia da, lokal hau izan dela beti klasiko bat Zumaian, ez? Neri beti jana asko gustatu izan zait. Euki eta aukera, leku askotan jateko munduan zehar, kirolaren gatik, zesta puntaren gatik izan naiz Miami 11 urte, 4 urte terdi Mexikon,
eta horrek eman dit aukera beste ikuspuntu batzuk ikusteko, beste kultura batzuk, nire burua pixka bat irekitzeko, ez? Beraz, Miamiko karrera bukatu nuenean, hartu nuen rumboa Mexiko, ze iruditu zitzaten, salaleku oso interesgarri bat, hasi nintzen ostalaritzan, lagun batekin lanean, eta azkenean, nola ez, etxera bueltatu nintzen, ostalaritzan sartutanago, eta benetan oso pozik, bizitakoarekin eta biziko dugunarekin. Datu importantea da ere bai, nire Andreak ikasi zuela Nueva Yorkeko CIA, hemengo Baskulinari Center bezala, bera zerbait daukagu komunean ere bai, ez? Gure berezitasuna taberna honetan da, etxean egindako gauzak ematea. Gure detaile txiki batzuk ere bai eman, ez? Azken finean dato kuriosoa bezala, hasi ginenean, esan genuen, jarriko ditugu tako batzuk Zumaian. Ikusi genuen jendeak errepikatu egiten zuela. Eta azeptazio polita egontzan, ikusten da, jendeak gauzak onak ematen badizkiozu, erosten dituela. 80% kartakoa izango da, hemengo gauza etxean egindakoak, baina beti egukiko dugu beste gauza batzuk probatzeko. Azken finean, nahi dugu pixka bat diferentziatu. Eta orain jonga gara Sukaldera Mariarekin, con la jefa. Gaur egingo dugu ahate eta foie lasaña freskoa. Hortarako behar dugu ahate saltza, bexamela, tipula, baratxuria, tomatea, azenarioa, tomate saltza, trufa olioa, ahate koipea, ahatea, foie freskoa, irina eta arrautza pasta freskoa egiteko eta parmesanoa. Eta dekoratzeko lore batzuk. Eta orain hasiko gara pasta freskoa egiten. Hartuko dugu arrautza, sartuko dugu irinean, gatz pixka batekin, eta dana nahaztuko dugu. Orain hasiko gara pasta luzatzen. Hortako makina berdeu, irin pixka jarri, eta orain pasta moztuko dugu. Baskulinari Zenterren ikasi nu, baina horti pixkat Marbella aldean bizizan nintzen, praktikak egiten da bizitzen udan, Galizian eba eta azkenian denean gehatu nintzen, urte batzukik da kostakin lanean, eta oantxe Zumaira bueltatu naiz berriro, nire herrira, pixkat idoian plater berriak da egiten astea. Deu erreienoa, horretarako ahatea, barazkiak, eta dana potxatu dugu, eta hau atera da. Gero bexamela egin dugu, mantekila eta esnearekin, beti egitetan bezala, eta pasta egozi egin dugu ere bai. Orain, lasainan pasta sartuko dugu, erreienu pixkat, beste pasta bat, eta horrela 3 kapa. Eta bukaeran bexamel pixka bat jarriko dugu. Eta bukatzeko parmesano gazta raiatuko dugu. Eta orain laberagoaz, gazta pixka bat gratinatzera. Behin labetik atea eta gure lasaina, platerian jartzeagoaz, atean saltza pixka jarriko du behian. Hain lasaina jarriko dugu platerian. Eta orain lore batzurekin bukatuko dugu. Eta hemen duzu gure lasaina freskoa. Orain bai, Joseba, agur esaten dizugu, Zumaiko Idoia jatetxetik eta gure lasaina fresko eta bereziarekin. Agur! Aupa Imanol eta aupa Maria, ze bikotearra, zelan txukuna itena izaten, Ni ondan hau Idoia jatetxian, pintxito batzuk eta ditue ezinobiak. Bazkaltzen ez esei, baina lasaina hori janberra sekat. Eta bakizue, Zumaia eharra herria, eharra paragia, eta eharra jendia. Aupa Zumaia. Bueno, nerien jarraitu behar dut, eta beste gabe, hone eman diot pixka jetxiezua, guani joingo dut pixka gehiago, sartuko diot asana joa, apio pixkat, gio ardotxurila, baina ardotxurila sartu behar lehenu, oliaskoare bai sartu nahi diot, orduan. Ni uste bular batekin nahiko izango gala. Iken jaut, indiokena egon nahi betu, azala nik enduko zet, azala, horrela, Eta ingo diakenaek, hemen bularra dana lauki txikitan ebai, bale? Ja ikusi dutela fina izela lauki txikitan mozten gauzak, ekin horrei. Nere kontu. Azteko eta behin, iztu eta baserriak, nik ez deta aipatu esan dira, aipatu nundaon, nik nola banekin, ez dugu esan, kontatu nundaon jendia eta ze gauza iteitu zuen bertan. Bai, bueno, iztu eta baserriek Goierriko baiaran kokatuta dau,
Bai, Zuzenago esateko, Lazkaumendi auzon. vale, Lazkao Hortxe, Aralarren magalean gaude. Bikain. Bertatikane parajearra dago, txindoki esalda ikusten Bai, bertatikan azkenen... oroitzapen Gu etxetik ikusten die, bai txindoki eta bai aizkorri ere, Vale, Bai, vale. goierrin esan, bi mendizora barri ditugu aldertatik eta... Eta bilan tartien zuek. Bai, antxe erdin. Ona. Bueno, eta iztueta baserria, esan dezu bosgarren belaunaldia zehala, ezta? Hori da. Eta hasieratik honeaino, nola izan de aldaketa? Ze produktukin hasi zian zuen guraso gaitona munak eta lanian, da aldaketa eta gero noiz etorri jogurra izoskin da historia. Bai, bueno, iztueta baserrian, aipatu esnekiak lantzen ditugula, Bai? ba, urtek atzea egiten badeu, esan, ba, nere gurasoak, bueno, ama kasu hontan, ba, pionerok izan ziela, ez? Vale, Esnea kalea beti saldu izan da iztueta baserrin. vale. Bueno, guraso kontatzen due, nola bere birraitona jutentzan kalea, hau da, goizean behia jeiki, behia jetzi, Bai? esne hori hartu marmiletan, mandoan kargatu, eta Lazkaora behasaina eta ordizia jutentzan kasu hontan, Dana saltzea. esnea saltzea, hoi da. Eta dirua lortu arte eta multatzen, ezta? Hoi da, gurasoak hoi bizitzan dute, gero Jarra. nik esan txiki-txikitatik, amakin juten itzela esnea saltzea baita ere, Vale. etxez etxe biltzen ginen gara jaitan, eta, bueno, ba, portalez portal, altzan bezala. Gaur egun, hori ere pizkat aldatu, badakit zue bakazuela esnek saltzeko makinak eta bai ordizin, behasainen, ez dakit Bai, nukio bakazuela. gero gurasoak esan, pionerok izan zela, esnea enboltsatzen hasi baitzien, 82. urtean uste izan zela, Vale. eta esnea enboltsatzetik ondoren etorri izan pasteurizazioa, esnea pasteurizatu eta enboltsatua saltzea. Vale. Bai, kafetegi, jatetxe, eta bueno, goierri mailan beti ere, Vale. lanean. 2009an jarri genuen Euskadiko lehenengo esne makina. Vale. Vale, hori zautan Zuzenago eba esateko da. ordizian jarri genuen, hoi da. Vale, ordizien horrengo makina zue jarri zenuten ordun, Bai, eta gero jarraian, behasainen eta Lazkaon Badakizu udaletxeak eskatu eta jarri genituen. Badakizu hori nundikan etorri dan tendentzia hori, o nundikan... Esne makina gure kasun, bueno, hau dana Europatik datorren gauza da, guk Italiatik ekarri genitun, Vale, baina bai, Naparroan esan gure aurretik jarri zutela beste batzuk esne makina. vale. Bai. Baina hoi da, zeite esan asko, ez dakit, Europan edo, bueno, Bai, italianoak azkenean- seguru induena makina saltzeko, baina seguru ez dakit dago etorrikoan edo... Azkenean gure lan egiteko modue esan Europan asko oinarritzen gela gaur egun, bertan asko ikasi deula, eta, claro, horretaiako asko bidaiatu behar dela baita ere. Baina bai, Europan esango nuke gu baino aurratu daudela, bai, Frantzian, Italian, Suizan edo Bai, guk Irlandan bertan ere bai, bidaiatu dudalako bertan ere, vale. Holandan asko bidaiatu duguk, eta... Eta asko bidaiatu duzu, eta beti esnian arira, ezta? Osea, alde batetik Bueno, bai, bestea. bidaiatzen... Honei bidaiatzen gustatzen zait, bidaiatu bala ikastea, zerbait, eta bertan... Ba, bertako gauza ikastean, lekuan lekukoak. Bikain. Eta ikaso honetan beti saiatzen gara zerbait aurkitzen. Gure erekin lotuta dagoena. Vale, nun ikusiek eta nun txunditu gehiena, nun ikusiek oste hauek aurreratuta zeudela, hauek zeo txukun egiten duela, na. Jo, bai, esan... Oain dala lau batu da edo neskaekin joan itzen Suizara, eta esan bertako parajeak, bai, alpetan lan egiteko maldak, esan leku zoragarria, dana berde mantenduta, garbi lursailak. Bai, bertan ikusten da gobernuak asko laguntzen duela eta bultzatzen dela, ba, hoxe, ba, modu jasangarrian lan egitea, lursailak zaintzea, bertako produktuak aurrera ateratzea, hoi da gehien balantzen dena eta laguntzen dutena. Ze garrantzitsua, egia esan beti laguntza hori bihar da, ba ez industrializatzeko gauzak eta gauzak txukun iteko, ezta? Hoi da, bai. Azkenian baserritar txikiak laguntza bihar izateko, ezta? Bai, nik uste, bueno, Gustavo Itaiden aipatzea, Guen lauki txikitan nien, vale? lauki txikin goitzen, Bai, bale. lauki txikitan. Bota. Bai, Gustavo Itaiden aipatzea igual, egunerokoan erosketako saskie betetzeak duen garrantzia. Hau da, gu erosketak egitea juten garen, ikusten badeu, bai, supermerkatu edo denda txikita, ba, bertako produktuen alde iteko aukera daula, ba, nik uste oidanan atzen bizitzeko modua daula, bizitzeko modu hori daula lotuta lurrari, lurra lantzeko moduari, ekologiari, bai, ordanan atzean dana sartzen da, bai, Dana, aldaketa klimatikotik hasi eta Hori gure egia da, no? osasuneraino. Zu esan dezu bezera, alarrarera hilo, eta ez dakit hemen behintzat pao taldea hilo, eta ikusten zunean larriak zetxukun dauden, eta Bai. horrez basan aberik ibiliko eta basarrita ez basuen landuko, dana sasiz beteta Hoi egongo da. zan, ez da? Hoi da, guri usten zaigu azpimarratzea behin da berriz, ba, modu jasangarrian lan egiteak duen garrantzia. Bikain. Eta hemen Euskal Herrian, zer da gehiena bihar dano, zertan ni zure ustez ikasi behar deu, edo faiatzen deu, edo...
Ba, lehenago aipatu duan harira, erosketa saskia betetzeko orduak duen garrantzia. Azkenean erosketako saskia da gudanoi jaten ematen diguna, eta bizitzeko modua sortzen duena, bai guretzako, naturarentzako eta gizartearentzako. Bertako ekonomia sustatuz azkenean, ba, gauza asko bultzatzen dira. Bueno, ni hau estiratzen da bi gauza behar dut. Alde batetik irin pixkat hemen, eta bigarrena olio pixka makinean usten dut. A ber, ingoeten. Ni uste oliba daneako balio gula. Eta hemen botako jo tanta bat, a ber. Tak, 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 tak. Venga, gaurko ja sendatuta. Gio pixkak desmontatuta txukundu miarko dugu beto. Bakizue, erraminta txukun mantendu berdialata. Bueno, eta bueno, hori kasi zue, bai zuizan ibiltzen, bakit beti esniakin, larriakin, horrekin ibiliko zate bueltaka. Baina adibidez, jogurra iteko garaian, edo elatukiteko garaian, teknika horiek, nun ikasitu zue, no, bueno, formatuko sinatela, pentsatzen dut, edo nola moldatu zeate? Bai, ba, bueno, aipatu iztuetan beti profesionalen laguntza erabiltzen dugula. Vale. Ba, arloko profesionalakin lan egiten dugu. Garrantzitsua, kasu honetan esnekiak ekoizteko, Lehartik zentro teknologikoaren laguntza aipatza gustako ditzaiten. Mona. Bai, bertan, ba, malen eta, bueno, jende asko lagundu digu, bereekin asko ikasi dugu. Eta, bueno, etorkizunan ere produktu berriak ekoizteuz, ba, bereekin lanean jarraituko dugu. Bikain. Gero produktuen harira ezin aipatu gabe utzi Iker Markinez sukaldaria. Iepa, Iker, goraintzik hemendikan. Tipo txukuna, Zelan gile dan gainea. Bai, bueno, aipatu produktu hau edanen atzean Bere lan Ikeren daude, itzala hor dagoela, bai. Bai, bala betxe, Gaina baina azkeneko atako ditugun produktuetan, bai, natilak, arrozesneak. Eta berak bere ikutua botaik ordun, Osa, bera da teknikaria. Bai, ordu asko izan dira obradorean, eta atzeti dagoen maitasunezko lan hori dana, eta ordu hori danak, Ikerrekin batea, basoi jugu. Ze ona. Ahí da. Ikerrek, ormaiztegiko kuko jatetxeko nauzia, eharra artista. Jatorra eta launa gainea. Ona. Ordun behakin, bai, teknikari moduan ibiltza, Iker, rini bezala, edozein lekutatik ateatzek denbora, ona aiz. Bueno, zemuzua zorrole askoakin. Ba, ondo hemen amaitzen. Ondo. Bai. Vale. Eta orduan, zesan dezu, guain arte, bueno, ni banekin jogurrak itezen utela, elatuak, gurina, eta guain natilak eta arroz esnia. Bai, hoi da. Vale. Konfinamenduan ze pentsatu asko izan dugu. Vale. Eta, bueno, atarte bietako batean, kasualitatez Ikerrekin topo egin, eta horaxe kontutan nahi ginela, beak aipatutako gauza batzuk, eta nik aipatutako beste batzukin, antxe sortu zen, produktu berri hauen, produktu tradizionalak nolabait esateko, beti betikoak. Arroz esnia eta natillas, Guretxen amak, hau da, amonak beti izan ditunak, eta mundialak egon dienak, erakideu saltoa jo, eta merkatu atzea. Ona. Poliki abiatuko gea, Goierri mailan. Eta gero, ja, nun adibidez zuen salmenta. Esan dezu lehenu, bueno, esnia badakin dun salte zuen esne freskua, baina zuen salmenta jogurrena, nelatuena, noaino iritsi da. Horra ipatu, gu txikia garela, baina ja gaur egunia Gipuzko osoa zauduta gaudela, supermerkatu batzuei esker. Vale. Eta gure produktuak aurkitzazketzu, supermerkatu, denda txiki, olako lekuetan. Vale. Gero baita ere jatetxe ezberdinekin lan egiten dugu, Goierri mailan kafetegi askotan ere gaude kokatuta, bai. Ados. Eta zein izangoan zuen elaboratutako produktu izarra? Osea, gehien azaltzen dana, o gehien arrakasta gehiena dakana, o ez dakit nola deitu? Netzako ni beti produktu naturaltzala izan naiz, eta jendeari gomendatzen diot beti, jogur naturala. Vale. Kasu honetan bere gu jogur krematxo egiten dugu. Bai. Eta kremasotasun horrekin, naturaltasun horrekin, nik uste esnearen berezko zapora ere mantentzen duela, eta gehiena mogitzen den produktu hori izango litzeke gure kasuan. Eta gero lanik gehiena duena edo maitasun gehiena jarri bertzaiona, esango nuke gurina dela. Vale. Gurina gatzeti lana handia bai du. Eta nahiko produktu delikatua da. Esne gainarekin egiten da gurina, eta ez da hain erresa. Teknologikoki ere bere laguntza behar du. Azken horratzeko lan hori dana, luze joaten da. Luze eta polite da, aldi beren. Azkenean hori jendea ikusteko esne gaina da, montatu inbiar da, moztu inbiar du, eta moztean nian, guandik eta suero gehiago bateatzen zaio, suero nola ditu nola bai esateko ur guztiak endu bat zaio, eta uda kentzean gurina bihurtzen hasten da.
Ondoren dator prensatzeko lan guztia, gero ostean euki behar da, ordu askotako prozesu da. Bukarako, azkeneko emaitza gauza bada, baina atzeri duen lana ordu askotako prozesu da. Bueno, hemen ikustezu, ja gure boloñesare martxan hartuta dakaula. Ingotena da bitu, aurrena, ben, ardotxurila dakau, tanto bautako jot. Nahiko, basordi bat. Eta hau, pixka bakargan, jungoa gero evaporatzen bere soberan dakan alkola. Eta hemen guen ingo jotena da. Oregano pixka bota. Horrelaxe. Eta tomatea. Eta lagako deu, sukaldatzen. Lasai, txukun gatu arte. Eta bueno, hau dana hemen prestatzean goxatzen dan bitartian, ungo geha goldaratzean jo, handao ikusiko zuen Naparruan, ze hauntz gazta txukun egiten duen. Oazen joxenena. Kaixo Joseba, Joxan naiz, hemen gaude goldaratzen eta nire hauntzak aurkeztuko dizkizut. Hauntzekin hasi nintzen guain dela 6 urte. Nik erosi nituen lehenbiziko hauntza batzuk, gutxi, 12 erdi bat edo horrela, eta torri zitzaidan gizon bat hauntz esnea nahi zuela, zengatik bere biloba alergikoa jaiozela, esneari. Eta handik denbora batea bera etorri zitzaidan akertxo batekin. Eta oparitu zidan mesede gisa salduniolako hauntza hori. Eta hortik sortu zitzaidan idea, eta hasi nintzen hauntzak erosten esnetakoak, eta bueno. Orain dauzkat 82 hauntz. Nire asmoa da 120, 140 hauntz tarte horretan izatea. Esnetarako erabiltzen ditugu eta gero akertxoak saltzen ditugu, antxumeak. Esnea ez dugu saltzen, gazta egiten dugu esnearekin eta jogurrak. Hauntz jogurrak eta gazta. Ekologikoan zaintzen ditugu. Horrari dira jaten, ostoa goxo-goxoa, zengatik beraien dako hori da, guretako ez dakit goxokia bezala. Olioak ere baditugu, daukago granja txiki bat, 1500 olioekin, eta horiek ere ekologikoan mantentzen ditugu eta komertzializatzen dugu arrautz ekologikoa. Begira, hemen manten digu zekalak direla garia, badute ere gisantea, badute ere maiza pixka bat. Gauerako beti sartzen ditugu barruan. Azkenean hau da arraza bat esne emateko eta merezi dute ongi zaintzea. Eskura egiten dira, ez? Egunero daukate kontaktua zurekin, ez? Txakur bat bezala jartzen dira. Gure marka Ekollaondo deitzen da. Ollondo mendi txiki baten ondoan gaude eta uztartu genuen ekologiko eta Ekollaondo. Ikusi ditugu hauntzak eta orain hurbilduko ora gaztandegira, hor daukako itxoiten gazta egiteko nahikari. Hemen daukagu ja esnea prest gazta egiteko. Lehenbiziko egin duguna da pasteurizatu eta horren ondoren botatzen zaio gatza eta gero botatzen zaio gatxari. Eta gatxari bota ondoren behar du egon beste 50 minutu. Eta orain dago momentu horretan non berak hartuko du lira eta puskatuko dugu esan dezagun mami hori. Egin behar dira dado txikiak gisako tamainako puskak, ez? Eta hor bereizten da esan dezagun gazura eta esnearen mamia. Eta mami hori izango da gero ontzietan sartuko duena. Ardi gazta eta hauntz gazta desberdintasun nagusienetako bat da. Ardi gazta egiten da esne gordinarekin, gehien bat, jaia 100%. Eta hauntz gazta egiten da esne pasteurizatuarekin. Baina orain ja aldaketak ere ematen ari dira, Mamia gelditzen da alde batera eta gazura bestera. Hemen ikusten da nola joan den ateratzen gazura. Eta gero hor pasatuko dute egun bat. Bukatzen duenean emango diote itzulia. Eta gero beste itzuli bat hemendiken ordu pare batea edo horrela. Eta orduan bihar garai honetarako, egun bat pasa ondoren, praktikamente ja forma hartuta dauka eta pasako litzake ja kamarara. Hor daude esan dezagun egunetakoak eta hemen ja dute 10 egun gazta honek. Ja hartzen du horitasun pixka bat. Salmenta egiten dugu Iruñeko auzoko denda txikietan gehien bat eta gero Donostian ere bai pixka bat. Eta ferietan. Bueno, Joseba, hemen duzu gure gazta eta jogurra, goldaratzera etor zaitezke nahi duzunean, Ekollaondo gazta eta jogurra probatzera.
Eskerrik asko eta gur. Josian eta familia, eskerrik asko. Ze itxura, gazta horrek, Mundiala, esan, bai. Buah, mundiala. Oantxe, hoi berren jarriko gendun hori hemen neongo basa, baina, bueno, urrengo bateko ekarri eta erabiliko deu. Haupa lagunak, hola jarraitu, eta gugurian jarraituko dugu. Beitu, hemen ja batzun moztu ditut, zeatikan askar egozi behar dugu, hemen irin pixka bota etorrela. Beste gabe, beitu fin-fina dakau ja, horrela xe jarri. Eta ber, beitu, aldiak lagundu, inaut, ja gauza gehiagi ez da gauiteko, baina gazta hori ingo dugu, hola, bigaz bateko lodieran moztu, hola, rast, pare bat trontxo, bale? Luzeta. Bai, ez, hola, borobilian, hola, borobila gelditzia. Bale, eta hola hartu, hola xegarri, da za. Moztu trontxo bat, hola, bihaz bateko lodierakin, bale? Nere kontu. Bale, bueno, eta ikusi ator txapela eta guzti ekarri zula. Nun irabazizen duten txapela hoi? Bueno, aipatu konfinamendu erdian gaudela, dei bat jaso genuela, eta, bueno, dei horre komunikatu zigula, Euskadiko esnebe justiategi honenaren saria eman zigutela. Ole! Hoi iazko urtean izan zen, 2008-2008 bat Vale. saria eman ziguten. Ze gauza ona, ez da? Egesan sari horren atzean guztu goiteren aipatzea, iztu eta baserrian egin den lan onaren fruitua dela sari hau ez, urteak atzera egin den lan on horren fruitua. Gure modu jasangarren lan egiteko modua, produktuak ekoitzi eta kalean saltzearena, oitanan atzeko lana. Ze ona, ze garrantzitsua, ez da? Eta gaina zuek guain gaztiak, eta hortxe danak martxan, ez da? Etxekuak, eta hori, eakutsi jendia aldala hemen, hola, bizi modu duin bat euki baserritatik bizitzi ez da? Gure azken helburu da baserritik bizi modu duin bat atatzea. Bide horretan nik uste elikadura buru jabetza dela gakoa, eta elikadura buru jabetzari esker, gazte berriak etorriko dira, produktu berriak ekoitziko ditugu, lurra landuko da, danak kate badela esango nuke. Dudi gabe, guantxe esan dezuguna, danak kate bada. Eta danak bat iteigu eta gehien bat hori, ez da? Ez nia nundik etortzea, azkenean larretik hasten da lana, ez da? Hoi da. Gu beti esaten dugun bezala, ziklo osoa zarduratzen gara iztu eta baserrian, eta zikloa lurrari lotuta abiatzen da, eta nolabait amaitzen da, gure denda txikioetan merkaturatzean. Eta azkenian gure zabelian. Ondoren etxean, gure frigorifikotik, zabelera. Eta ze garrantzitsua da horregatik hori, ez da? Larre honak eukitzia, sanu izatea, naturalian lan egitea, ez azkenian jaten deuna gugea ere bai, ez da? Eta sano jan behar da, eta txukun jan behar da. Zuk esan dezun bezala, ez? Lehena, nola, behiek belar jaleak dira, errespetatu behar da belar jale izatea, eta belar honen ondorioa da, beraien ongizatea. Gurean berdin, jaten duguna gara, orduan Dudi gabe. Zaintzen badugu bertakoa eta produktu egokiak, kasu honetan, osasuna ere bermatuko dugu. Eta esan dekenan arira, nola ikusten dek etorkizuna, baserrien etorkizuna, batzutan bakizu, batzuk nik entzutitu gauza txarrak, gauza honak, Nahi guztaren zait positiboa izatea, arlontan, baina bai urteak atzera egiten badugu, datuak ez dizkutau behar inondik inoa, eta baserren euneko 80 esateko etorkizuna gabe geratu da. Baina modu jasangarrian eta elikadura buru jabetza batera baldin bagoatz, gizarte osoa baldin bagoatz, ni ziur naiz etorkizunan baserri berria sortuko direla, baserritar berria sortuko direla, eta inkluso gaur egun baserrian dagoenak ere jarraipena emateko aukera izango duela. Bueno, ikusi zu hau, hemen moztuitu, fin-fina indeuleno, eta hauek egoziko ditugu minutu bat, ez gehiago, minutu bat. Uste, bat, iepa, inoa etorria ez. Hone ya nahi du lasaina egin. Hiru, lau botako ditu eta gero beste lau. Bestela igual peatu ingo dia. Eta ez zain komen ni peatzia. Olio tanto botako jote bai. Agar horrela xe. Eta hemen hartuko dugu eratxo bat. Eta moituko dugu. Einau, eta leheno premio tazitzen dio, baina premio gehiore jasotakoak zeat, ez zuek? Bai, ezin eta ipatu gabe utzi, 2018an, Laseu de Urgelen, Pirinioetako, Kataluniar Pirinioetan, markau. Bai. Jogur honenari zilarrezko domina eman zioten. Bai, Bai, Laseu de Urgelen iten da, azoka oso berezi bat, eta izena handiko da gaina, Eta aurkitu genuen, bere berri izan genuen aurkitu genuen, aurkeztu ginen, eta gutzako izugarrizko sorpresa izan zen,
bai zilarrezko domina atera genuen, egia esan Hore, bat, olako saria gusto hartzen dira eta atzeko lanan emaitza ona dira, bai. Frutuak ikusten hasten dira eta horre bat emateko jarraitzeko lan. Hoi da, jarraitzeko ilusioa ere azten do eta asko laguntzen digu hortan, bai. Bueno, hemen hemen etzaigo zerre falta, Hau montatu eta plateraratu. Inbiarretena da hemen sartagin bat, bueno, honei, behitu, soberandakan koipia, ez dut nahi erabili. Orduan ingotena da gauzatxo bat. Hemen txekarri horrela. Onpitxo honekin, eta jutia, koipe guztia, areaka. Hau, nola inda da hon, eta koipe dana, areaka jutia. Eta orduan hau erabiliko dugu. Vale, horrela xe, hau listo. Hemen ikusezu, 30 segundu, haue, listo. Eta hemen ingotena da, sartagintxoa jarri, eta hor justu moztu jazu iskina. Moztu jazu beste bat bihatz batekua. Hemen jarriko dut hemen, eta hemen txetostatuko dugu. Eta hemen ingotena da, haure, atera kanpora. Hemen txedakau, listo. Eta hemen jartzen dut, soberako ura kentzeko. Papelian, horrela. Vale, bat, eta bi. Listo. Hau kanpora, eta hau kanpora. Bueno, eta jogur hori. Hemen jarri esun beste jogur hau ezer dia, gazna zuri gozoa. Zerek hori? Bueno, haue biak dira petixua, izeneko gazna zuri gozo bat. Petixuak dira, Bai, hau ere produktu berrien atalean sartuko dugu. Bai. Gero besterik aipatu natila bat ere ekarri dela probatzeko. Vale, hori produktu berriak, ez da? Eta krematxua, hoi, hauek produktu berriak dira. Guantxe bertan atareko ditugunak, edo ataitugunak, eta ezagutzera ematea guatzenak. Ona, a ber, iriki, nin probatu dut, eta guantxe poratuko du, lasaina baino lehen nu hoxe emango zeu. Igual natila irikiko dut? Natila, iriki. Izak, etzio alperri galdukota. Eta hemen berretena, ja, platerara, zena sigure platerare, bai. Ingotena da. Hau, hemen fuerte gizon, pixkak joko Josua. A ber. Hau pixkat irabeatzeko meni da, Joseba. Bale, hola, vuelta bat pare bat eman goiarakin, ez da? Bai, hobeto. Eldu jok, eman neuk. Bale. Eman hola, trarrarrarra, bildurri gabe. Txukun jarri. Eta ni hemen jarriko, platertze honetan. A ber. Hau, listo, jateko prest. Buah, a ber. Eta hau Ikerren errezeta, Bueno, Ikerren lagundutako errezeta, bai. Iztu eta esne... Zure amonan errezeta eta zure lagunduta. Kalitatezko esnetik abitu, gero arrautza, benetako arrautzak jartzen dizkegu natillari. Izetzukuna, Bai, etxen indako bezala. Bainilaren bainak ere bertan daudela, presente dira. Osa, bai, basekak, baina tokia eta eharra. Bai. Eta gero amonaren eskua, ipatu gabe zinutzi. Bale, amonan esan dezu, amonan errezetati dator, eta... Mariane esku fina duka sukalderako, bai. Amonan eguandik horri biltzalda, bueltaka. Ba, dudaik ezein. Dudaik ezin. Bai. Asko laguntzen dugu egunerokoan, da, bueno. Opa! Bara, produktu guztinatzen ere bere eskue dago, Vale. Bai, eta esperientzie eta dana balio da hemen. Bueno, bakaso ingo jo hemen amonai, ez da? Nola esan dezu dela izena? Marije. Eharra egin dezu, eharra utzi guzu guri, bihar beste dana hemen, guk jaten juteko eta guk osatzen juteko zuekin dago produktuekin. Ona, Marije. Bueno, hemen txebeitu, Hau guain ingo deu montatu, erraz. Irikiko deu, azpin, hola. Pusketa bat. Gero hemen, jarriko jau, koiada kada bat, boloñesa hoi asko na. Horrela xe. Bide bai. Venga, torrenea. Hau ja, itxaldu ingo dezua. Gazta hoi ja puntxu-puntxuan dagota. Vale, horrela xe. Guain. Beste pusketa bat. Pastana. Hau, pixkat txukunegi ez ditu lagata igual peatu ingo zeizkite. Hau nahi guztien zeitena da, ja, behin lehortze janian olio pixka botatzen zeu. Lanian hola ite dugu, olio pixka bota, eta txukun laga geho preptatuta jartzen joteko. Vale, eta ni uste hirugarrenakin nahiko izango deula. Beste bi goiaraka da. Horrela xe. Bat. Eta bi. Eta azkenen goi premio. 3. Hola, xe jarriko deu. Vale. Eta vale. Eta guain. Azkenengo pusketa hemen. Horrela xe. Amaitzeko. Gazta gainean. Eta hau izangoa gure gaurko lasaina. Hemen pixka txikin duzego, hartuko dio.
Hau horrela sekenduko deu. Iapala. Eharra menuen deuna. Azteko lasaña, jarraitzeko natilaz, da bukatzeko beti xisa. Iapa iztu eta. Mundiala, Joseba, eskerrik mundiala. asko jauna, gurekin izateatik, haupa inaut, haupa iztu eta esnekiak, eta eskerrik asko guri olako produktuk emateatik jateko, dartxu egoteko. Jo, pela, jo. Agur.